Otsailetik ez zaude zu, Mallorcan? Mallorcan bai, Mallorca futbol taldinez. Bale, barkatu, ja, bai. Mallorca taldean. Otsailetik, hori da. Otsailetik ona, egon zara Mallorca uartean. Hori da. Beste zer egin batzuetan edo? Bai. Seme alabak eskolan egon di, indala pare bat astera arte, eta handik ibiligaz, bai. Ez da tokitxarra izango Mallorca? Oporretako ona. Ta lanerako? Lanerako, bueno, diferente. Guk gustora ikusi zaitu, han egon zaren bitartean. Bai, ondo. Toki politxe da, baina, bueno, lanerako desberdin da. Horre, ez dakit, horre despiste pixkat egoten diez. Azken batean, hainbeste turista eta eguraldi ona eta itxasu eta txankletakin egon guzti eta askotan koste itxen da zentreti, gure behar izanetan, zan daigun. Kao, zu non, zure familia ere, han orain arte behintzat, ezta? Bai. Batera eta bestera ibilizarete. Bai. Hori ondo? Bai, oso eskartute familiziai, ze, bizitzeko era bat dugu eta, atzetik jarraitzen dozti eta, nitzako hori oso garrantzitsu da, bai. Hala ere, haiek ere esango dute, ostra, ze ondo, uda bat, behin goz, edo aspaldiko partez edo, aitarekin horrela gozatu alizateko eta elkarrekin pasatzeko denbora pixka bat gehiago, eta? Bai, eurek lehenengo hori izan doztien, oin denbora gehiago ongo zaguaz, eta, lehen izan duten atxarraiona eta bijako, eta, oin disfrutetan den gabiz, batetik bestera. Kao, telefonoak jodezakelako edozein momentutan eta edozein tokitatik. Igual, ez dakit, dei dezakete, batean soriatik ere, mendauzkagu pikagarri batzuk, ze, oso krezpali manaiz, Numantzian aritu zinen zu entrenatzailea? 3 urte. 3 urte pasatzen dituen, Numantzian? Seme bat han jaio zen. Hola! Seme bat soriarra, soriarra, han jaio zen. Bai. Han sortu zen bat. Euskalduna, baina sorian jaio zen. Euskalduna, baina, Euskaldunok ere nola nahi dugun tokian jaio zen garen, masoria. Bai. Ze joan zinen ara, Torrezuengatik edo antzeundela afizionatu zinen Torrezuenetan? Han, bakizu, negu gogorra izaten da, eta askotan, holako gauza janbidi, eta gaur dagunez, emita bisok ikusten dagunin nunbait Torrezun dauzela, berta jutega buru belarri. Bai, Bai. Kao, eske bera erean jaio zen. Karo. Duan, biberoia eta Torrezoa. Horretxe bisek, bai. Eta zu pixkat bideratu edo futbolera bideratu zintuen zeinek? Aitxe, bai. Ni etxe mutrikuarra da, berak eruten haitxune atotxara, berak egin haitxun realeko, real zale. Bai. Aitagatik zarazu beraz realekoa. Hori da, eta, 7 urte zazen nintzen, eta tokidan eta jarraitxu dozte, eta, oso eskertute, bai. Ni duela ez da denbora gehiegi ere enteratu nintzen, zuk ere zure gauzak egin zen dituela jokalari moduan. Bai, zozer, bai. Zerbait egin zen nuen. Zure ibilbidea zein izan da? Zelaian jokatzen? Ni hasi nintzen Markinen ikesten honez, Berakruz ikastolan bertako lagunekin, gero futbol playa doitzen dana bai futbol playero deban, mutrikoko taldiaz, eta gero mutrikutik realera inaban salto juveniletara. Ostra, realean jokatzen ere aritu zinen? Bai, juveniletan, bai. Badaukat argazki bat. Bai. Ikusi nahi duzu? Venga. Hemen agertzen dira realeko jokalari asko, nik ez hau zaitut pare bat 3. Begira, argazki historikoa dau, Lehen, Jon Bik esan dit, ze txandal ederra. Egia da, Orain ere alakoak egingo balitu ze. Orduan, zu zaude iskutuan imin, hori zarazu, izango nuke. Hau dela, Aranburu? Mikel, bai. Mikel Aranburu. Ostra, Mikelekin aritu zinen, Urtebete gazti hau da, baina beraz, bera obietorrenez, urtebete zarragukin jokatzen. Handigoekin jokatzen zuen Mikelek. Arke ere gero ze gauzak egin zituen, Eta gero, zu zaude hemen, gerora realeko entrenatzaile ere bihurtuko zinena, eta imin dagoen hau, Sergio Francisco. Eta bera ere izan da realeko entrenatzaile gero. Hori da. Eta bada horrela beste ze, aritu gara, begira eta beste horrela ikonorik. Hor bizeri daukena da Barkero, lehenengo mailan eta jokatuan, Realin eta Levanten eta gero bestik, eldudi batzuk hor bigarren mailara, lehenengo maila igual ikutu da benak, ez da igual hain famatuk izen, baina oso horitzapen politxek, juvenietan realaz jokatu duen torneo bat hori, bai. Eta zuen aitak noiz hartu zuen poza handiagoa, realeko jokalari bezala ikusi zintuenean, edo lehendabiziko taldeko entrenatzaile jarri zintuztenean? Ez dakit, berantzako da galderi, nik uste dut gehiago entrenatzaile modun, zeia lehenengo taldi izan eta berantzako hori izan, ez dakit gauza handi bat. Hemen ondino prozesun ginago izan, eta ondino urrun ikuste ban, eta ondo ebilen, bidi gero, beste alde batetik juntzan, baina entrenatzaile modun nik uste dut ilusio gehiago. Eta zuretzat batean ze izan zen, reala hartzea, entrenatzeko? Imaginau zen, norberan bisotzeko taldi, entrenauen bihar, barrutik orso zen mogitze jatzu, baina naturaltasunez hartzen saiatu nintzen bai. Gero, zuk ibilbide oparoa,
polita egin zenuen Iruñan ere osasunarekin. Bai, hori barru-barrun sartu dauket, 6 urte izen zien eta oso maitatu zentu ginen gauzak ondo urte ben, eta gaur daguna Iruña juten gazen bakotxin, ez dakit, zoze berezi sentitzen dugulez, nik bakarrik familiozuk. Lehen Iruñeko kameralari batek agurtu zaitu, Bai. esan dizun, Iruñekoa naiz, eta zuk esan dizun, ni pixka bat ere, bai? Bai. 6 urte bizitzen ginen han, eta irailin barriro ara jongoa bizitza, bai. Bai? Bai. Osa, zure seme alabek... Telefonu izpau joten. Bale. Hau isili dago. Vale. Isili dagoen bitartean, Orduan Iruña jongoa, bai. zuek maletak eta hartuko dituzue, eta barruko arropa guztiak eramango dituzue berriz ere Iruñera. Bai, zoriontzu izen gazen leko bat abultakoa, bai.